Buenos días. Egunon guztioi. Agurtzen zaituztet eta esan atsegin handia dela guretzat. Hemen egotea. Eta nahi dugu gure lankidetza modu esanguratsuan garatzea partekatzen dugun lurralde honetan. Espero dut gure egun hauetako lanek gure osagarritasuna ahalbidetuko dute. Deneri eta manera berezi batez nahi nuen agurtu Donostiako alkatia. Eta erran ere nahi dut hemen iparralde aldetik etorri ondoren gure burua ondo senditzen dugula. Territorio berian bizi baigira, bakoitzak bere berezitasunak dituelarik. Horiek behar ditugu gaur eta bihar agertzerat eman, gure ondoko lanek gorputza gehiago har dezaten. Notre intercommunalité a été créée en décembre 2005. 2005ko abenduan hasi zen gure proiektu hau. 12 udalerri, mendi eta itsaso arteko 12 udalerri bildu ziren: Azkain, Biriatu, Narbona, Getari, Donibane, Loitzun, eta bar, hiriguneak itsasaldean eta nekazari guneagoak barnekaldean. Nekazaritza garrantzitsu batekin, kalitate handi batekoa, jatorri izenburua duten produktuekin askotan, eta zeuden estrukturak gainditu behar zirela ikusirik, Euskal Herriko mankomunitateari indarrak eman izanen nahi genizkion hiri garapenerako eta gure nekazari turismoaren garapenerako ere. Euskal Herriko mankomunitatea hirigune bihurtu da aurtengo urtarrilean. Hendaiak 15.000 biztanle baino gehiago izatera pasatu ondoren. Hori baldintza nahitaezkoa baita hirigune bihurtzeko. Gure eskuduntzak gehitu egin dira 130.000 eurotako aurrekontu batekin. Lurraldearen antolamentu, garapen turistiko eta ekonomikoarekin, etxe bizitza ingurumen politikekin, ura eta ingurune politikekin, baina baita ere kultura euskararen garraio eta mugaz gaindiko lankidetza politikekin ere. Hiritartasun oso handi nahikoa politikoek nahi izan duguna ingurune eta kultura harrigarriekin, gure lurraldea turismorako referentzia da. Biztanleria hirukoiztu egiten da udan eta 75.000-tik 200.000 biztanletik gora pasatzen da. 5 milioi gau lo eginak urtean, eta honek esan nahi du departamentuko gauen eren bat. 235 milioi urtean eta 3.000 enplegu. Hau da, turismoak gure lurraldean ematen dizkigun datuak. Hau, harreman nahitaezkoa da. Gure establezimentu publikoak
errek baliabide hidrikoen eskuduntza dauka, gure itsas alde, alderdi urbano eta nekazari eremuan ere. Eta horri buruz hitz egin nahi dizuet orain. Ura. Ugaria dela irudituko zaigu, baina ondasun auskorra da eta eragin asko jasaten ditu erabilera askoren eraginak gure lurraldean dauden erabilerengatik. Eta ura baliabide bat izateaz gain, erronka garrantzitsua ere bada, bere kudeaketa onaren baitan dagoelako besteak beste bainurako uren kalitatea. Turisten 45% bain gutxienez etortzen da turismora guregana ozeanoaz baliatzera. 2009an egin genuen azterketa batek erakusten zigun hondartza bat edo gehiago ixtea Europako zuzentaraua oker erabiltzeagatik ixteak urtean 10 milioi baino gehiago galtzea ekarriko luke eta berdin gertatzen da edateko urarekin, euri urarekin, saneamentuarekin eta abarrekin. Eta guzti horiek babestu behar ditugu gure ingurune ondarea zaintzeko. Beraz, ur gabezia bat nola irudikatu dezakegu udan zehar. Eta nola pentsa dezakegu hondartzak itxi behar izatea udan. Horregatik, 3 kutsadura iturritan eragiten dugu. Uraren kalitatean eragin dezaketenak. Lehenengo etxeetako kutsadura, giza kutsadura, industriatik datorren kutsadura, eta baiteren nekazaritzak eragiten duen kutsadura. Uraren eta hirigintzaren artean, hemen ezkontza bat daukagu eta eraman gaitu sinergiak sortzera, erronkei, gaurkoei eta etorkizunekoi aurre egiteko politikak batez ere bereziki uraren alorrean. 2005ko beste pauso bat zera izan zen. 2 alorrek erabilitako urak tratatu behar zituzten hirietako ur zikinak tratatzeko. Eta hau, 2 edo hiritartasunaren artean 2 hirik egin behar dute, Hendaia eta Donibane Loitzunek. Ongi, parte batek bere hirigintza blokeatua zeukan honegatik. Saneamentuak eragina dauka bete-betekoa gure hirien garapenean, ziurtatuz ur zikinen tratamentua eta instalazioen kontrolarekin erronka sanitario ingurumeneko garrantzitsuei aurre egin diezaiekegu. Eta oso garrantzitsua da etengabe ber orekatzea hirigintza eta prospekzio hirigintza ikuspegitik 2009tik beraz saneamenturako zuzentarauak dauzkagu eta inbertsioak egiten ari gara saneamentu gaietan urtean hitzetako planteamentuarekin. Inbertsioak egin ditugu 2005 eta 2012 bitartean 52 milioi euro lanetan ziurtatzeko urbeltzak bildu, zikinak bildu eta tratatzen direla eta 2017-ko 57 milioi euro erabiltzea iragartzen dugu. Ikusten duzue 10 urtetako epealdi batean 100 milioi eurotik gora inbertituko direla lurralde honetan uren saneamenturako.
8 depurazio estazio. Diseinatu dira operatiboak izan daitezen baita udan ere gure inbertzioek kontutan eduki behar dutelako udan etortzen den jendetza hori eta lurraldean baita ere 5.000 instalazio ez kolektibo daude zulo beltzak deitzen direnak eta 2.500 kilometro sare lagunen dagoen saneamentu gunea honek Donibane Loitzuni azteko bide eman dio eta baita ere bere ingurunea zaintzeko 40.000 litro tratatzeko ahalmena dauka eta estazio honek ahalmena badauka azteko ahalmena eta hemendik 2040 bitartean egongo den hazkundeari aurre egiteko gaitua dago. Mugaz gaindiko ur beltzen tratamentu bat egin nahi dugu eta beraz hegoaldeko gure lagunekin planteamentuak egiten ari gara, Txingudiko mankomunitatekoekin lehenik, elkarrekin lanean ari gara, Endaia, Behobia eta Biriatuko ur beltzak Hondarribiko depurazio estazioarekin lotuta daude. Bada beste operazio bat, Europako finantziazioaren bidez, bideratzen duguna eta hori Nafarroarekin lankidetzan ari gara, dantzariako mugan badagu depurazio estazio bat, zona honetako merkatal gune eta inoa inguruetako urak tratatzeko. Eta beste udalerri batzuetan beste inbertsio batzuk ere egingo dira. Adibidez, urte honen amaieran hasiko gara eraikitzen depurazio estazio berri bat. Edateko uraren hornidura hirigintzarekin estukilotuta dago eta hemen helburua zera da lurraldearen garapenarekin batera eramatea eta azpiegiturekin beti lotuta eramatea, kalitatearen eta kantitatean behar adinako hornidura ematea, talik eta preziorik justuenarekin. Eta politika hori 3 erronketan oinarrituta garatzen da. Alde batetik baliabideak zaintzea, bigarrenik hobetzea emaitza, kaudalari, prezioari eta instalazio guztien kalitateari dagokionez eta baita ere krisi egoeran ziurtatzea zerbitzua emateko bidea ziurtatuz aldi berean hornikuntza. Gure eskuduntza ura lortzeko eta tratatzeko bidean dauzkagun eskuduntzek eskema bat egiteko bide eman digute inbertsio batzuk planteatzeko eta urtean hitzetarako mantenimenturako planteamentuak egiteko. Aldi berean, kudeak eta patrimonial bat ere egin al izan dugu, datu bilketa, sistema geografiko eta hortik lortzen ditugun datuen azterketarekin horretarako software bereziak erabiliz. 2002tik 2005 inbertitutako 13 milioi esker 6 hornikuntza fabrika dauzkagu eta 13-17
15 milioi euro iragartzen dira. Eta hemen baita ere 30 milioi euro inbertituko ditugu beraz guztira aldi labur batean baliabide hidrikoetan. Eta nik zoriontsu esan diezazuket, mugaz gaindiko lankidetzak oso paper garrantzitsua jokatu duela. Ta aukera eman digu zaintza estazio bat kokatzeko Endarlatzan, muga alde honetan eta horri esker lankidetza on bat daukagu eta uraren zaintza eta kalitatea bermatzen dugu bidasoatik biltzen den uraren alegia. Eta gainera interkonexio bat egin dezakegu Euskal Herriko hiri gunearen eta Zuminen arteko lankidetzan eta Urdakzen antzeko planteamentu bat egiten ari gara. Ingurune akuatikoetan egindako politikak ekosistema hauek aurkeztu nahi ditu, zerbitzu batzuk eman die zaizkigun nekazari eramuei begira. Erreka bazterren zainketarako, erreken ibilbide onerako, erreketan biltzen den zaborrari begira, gune ezei begira baita ere, eta lur berriren mantenimenturako. 5,6 milioi metro kubikoko bilketa egiteko almena daukagu, 300 kilometro erreka eta Natura 2000ko 6 gune dauzkagu. Itsaso eta itsas bazterrerako eraikitzen ari gara Kot Bazka adur gune horretan Xangrene buru delarik. Eta bazter berde urdinaren eraikuntza Euskal hirigunearen alorrean egiten ari da eta mugaz gaindiko planteamentuen barruan. Hondartzetako ura, itsasoko bainurako uren erronka oso garrantzitsua da hiriguneentzat eta hori estuki lotuta dago uda sasoiarekin. Lehenago esan dizue turismoak gure lurraldean ze zifra ematen dizkigun. Jarduera oso garrantzitsuetako baten da gurean eta eguneroko kudeaketa bat egin behar da. Eta horretarako erreminta desberdinak erabili ditugu. Eta hori astean 7 egunetan aplikatzen da. Zaintzarako erreminta baten da. Eta saneamentu egoeraren berri ematen digu. Oso baliabide onak dauzkagu depurazio estaziotan. Arazoak sortzen dira ordea, euria egiten duenean eta hor batzutan gure estazioek mugak dauzkate eta iristen zaien ur guztia ezin dute tratatu. Beraz, martxan jarri dugu zaintza sistema hau eta aurre hartu dezakegu horrela, zein zonatara isuriko den ura eta baita ere azterketa bakteriologiko azkarrak egin ditzakegu eta emaitzak 3 ordutan eduki. Goizean oso goiz edo gauez ere hartzen dira laginak eta bainu zaleak hondartzara joaten direnerako baditugu ja analizi horien emaitzak. Baita ere, martxan jarri dugu modelizazio erreminta bat eta horri esker goizero aurre ikuspen bat egiten dugu bainurako uraren kalitatearena eta egunean zehar izango duen bilakaerarena. Politika horrek eragiten du itsasertzeko 13 hondartzatan 19 kilometro itsas kilometrotan eta lankidetzari dagokionez
auzokoekin lan egiten dugu Lorea proiektuaren barruan. Bainurako uren kalitatea aurre ikusteko eta berrikiago GIS talde, interes zientifikoko taldearekin martxan jarri dugu Lorea proiektuaren barruan aurkezpen bat gaur arratsaldean ikusi ahalko duzuena. Euri urak eskuduntza berri bat dira guretzat. Hirigune mankomunitatea garenetik eta kudeak eta hori zehaztuko da eskema batean zeinetan hirigintzak uretan daukan eragina jakiteko. Eta eskema horri esker gomendioak eman ahalko ditugu ez daitezen urek ez dezaten lurra kaltetu, lurrek lurra ez dezaten kaltetu alegia. Hemen ikusten duzuen badagoela 1.300 metro kubikotako erretentzio bat Donibane Loitzunen eta badiara iristen ziren euri ureak asko murriztu ahalko dira era honetan. Kudeak eta globalak koherentzia bat eduki dezan, sinatu dugu erakundeen bazkidekin Arroako hitzarmen bat 3 milioi eurotakoa, 33 milioitakoa barkatu, 3 erronkarekin, uraren kalitatea, ibaien zainketaren kudeaketa eta eleaniztasunaren ingurumenaren zaintza. 2013 geroztik lanean ari gara baita ere, uren kudeaketa egitea Euskal Itsas Ertzean, uren politikak koordinatuz, Europako zuzentarauen bidetik, eta 2012an bukatu genuen gure proiektua mugaz gaindiko alderdia gura transen gauzatuz. Hor gure bidazoaren bi aldeetako erreken kudeaketarekin. Urak alde batetik bestera isurtzen direlako. Bukatzeko, azpimarratu nahi dut gai bat. Ez dago hirigintzarik uraren politika publikorik gabe oroar. Zaje bezelako, zaje itsas Euskal Itsasaldeak, hau gure mankomunitateen kudeaketarako erreminta oso baliagarria da. Eta lurralden artean elkar hartuta lana egin beharrean gaude uraren alorrean. Eta horrek bere ondorioak ditu gure Euskal Eurohirian. Proiektu kolektiboen larritasunaren aurrean ere, eta hor Eurohiriak bere legitimitate osoa dauka. Eta etengabeko harreman honekin jarraitu beharrean gaude, etorkizuneko erronka handiei begira. Ura etorkizunerako erronka bat gehiago da. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerranitz, Iriart jauna. Merci, monsieur Iriart. Une honetan beste pare bat minutu behar ditugu maila osatzeko, beraz ohartxo bat, oraindik ere hastia duzue geroko galderak prestatzeko. En tanto se completa la mesa, os recuerdo que todavía tenéis 2-3 turnos para completar las preguntas que posteriormente se trasladarán a los ponentes. Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, bigarren tarte honetan, Iñaki Errazkin ingurumen eta lurralde antolaketa departamentuko diputatua mintzatuko zaigu.
Esaten didate, bera mintzatuko zaigula, baina edonola ere, eurohiriaren ezaugarri bat egokitzapen gaitasuna denez, le agradecería mucho al señor Santano que adelantara su turno en una muestra más de la capacidad de adaptación a las circunstancias que tiene la Eurociudad. Y llegará en breve el representante de la Diputación, el diputado Mikel Errazkin. Muchísimas gracias. Bueno, salvaremos a la Diputación, una vez más, ¿no? Bien. Bueno, egunon, bonjour, buenos días. Bidasoa Txingudi mugaz gaindiko partzuergoaren izenean, lehenik gure posa adirazi nahi dizuegu, proiektua aurkezpen honetan parte hartu ahal izateagatik, eta gure esperientziak gune zabal honetan, hau da Euskal Euro hirian partekatzeagatik. Ondoren, aurkezpen honetan nire aurretik, aritu diren administrazioak agurtu nahi ditut berriz ere, eta ondoren etorriko direnak ere bai. Bakoitzak bere ekarpenak egiten ditu, baina zalantzarik gabe guztiok ekartzen gaituena zera da, eurohiri hau sakontzeko eta are gehiago geratzeko gogoa. Donostiatik Baionara doan lur eremu zabal honen bihotzean kokaturik, Bidasoa Txingudik mugaz araindiko lankidetzak duen garrantzia erakusten duten adibide argiak erakus ditzake. Lankidetza hori, 20. urteurrena egitera doan Euskal Euro hiriaren proiektu honen ardatz nagusietako bat baita. Nous sommes au centre de l'Eurocité basque, Irún, Hondarribia, Hendaye, les maires sont ici avec moi. 3 villes qui partagent le projet transfrontalier pour le bénéfice de ses citoyens. Hiritarren interesak babesteko hainbat eta hainbat proiektutan lanean ari gara gaur egun. Bidasoa Txingudi eremuko errealitateak beste ikuspegi bat eman digu, baina iruditzen zaigu mugaz gaindiko proiektuak irtenbide handiak ekartzen dizkigutela egunerokotasuneko arazoetarako. Son pocos. Proiektu estrategikoei buruz hitz egin behar da, baina lankidetzari buruz ere bai. Nik eurohiriko muinetik hitz egiten dizuet. Hau da, gu ukimen eremu horretan gaude. Hendaia, Irún, Hondarribia, horixe da gure eremua. Eta hor, duela denbora askotik ona harremana dugu, harreman soziala, kulturala, eta pertsonek euren artean ere harremana dute, gero iritsi gara erakundeak. Beranduago. Ikusten duzuenez, gu espazio jakin batean gaude, espazio hori garrantzitsua da, 93.000 biztanletik gora ditugu, Irún, Hondarribia, hemen ikusgai dago, eta Hendaia ere, bertan dago, asko hazira biztanleria leku horietan, hainbat arrazoirengatik horrenbestez, ukimeneko espazio bat dugu, historikoki harremana izan da bertan, eta hazi eginda batez ere azken 2 hamarkada hauetan. Guk erakundeen arteko lankidetzarako espazio bat sortu dugu, 93. urtetik aurrera badakizuenez, Iruneko inguruan baduanak mugak desagertu zirenean krisi handia sortu zen, langabezia asko hasi zen, 25%tik gorakoa bihurtu zen, eta nolabait nortasuna ere krisian sartu zen, gure hiriko nortasuna nolabait baduanekin eta garraioarekin eta lotuta zegoen eta horremestez gainbera etorri zitzaigun. Bidasoa eta Bidasoa Txingudiko 93ko plan estrategikoa etorri zen garai hortan eta momentu hartan bizilagunekin lankidetza bilatu genuen. Betidanik izan ziren haiek gure bizilagunak, baina nolabait formalizatu egin genuen 3 hirien arteko harremana. Euro barrut izenez ezagutu genuen eta gero 98. urtetik aurrera partzuergo bat sortu genuen, hau da, gaur egun hartzen gaituen partzuergoa, Hendaia, Hondarribia eta Irún hiriak biltzen dituen partzuergoa. 98. urtean sortu zen, aipatzen izkizuen testu inguruko aurrekari horien artean, eta ikusten duzuenez, oso alor zabala hartzen dugun kultura, kirola, turismoaren sustapena, hainbat eta hainbat gauza egin ditugu alor hauetan, baina niretzat, eta hurrengo irudia igaroko gara, hemen, aitortu zaigu, da Pirinioetako lan komunitateak sari bat eman zigun, nahi zuzen ere, urte askoan zehar oso lan serio eta indartsua egin izan dugulako 3 hiri hauek elkartzeko. Haratago joanaz,
Aipatu nahiko nuke, hemen gauden erakunde guztiek lanerako izan duten gaitasuna, bai, batzuergoak, udalek, eta bar. Batzuergoak eskumen alor oso zehatza dute. Eta horregatik, oso garrantzitsuak dira, zuzen ere aterki moduko bat izan ohi direlako. Lankidetzarako espazio bat eskaintzen dute, baina ez partzuergoak, ez eurohiriak ez dute seguru asko ahalmenik erabilgarriak izateko. Azken batean, hiritarrek zer nahi dute, gutxienez nik kalean entzuten dudana da, lankidetzari buruz hitz egiten dugunean, bada, hitz asko daudela, baina ekintza gutxi. Hau da, asko hitz egiten dugu, baina gutxi egiten dugu. Diskurtsoak egiten ditugu, baina baliabiderik ez dugu bideratzen. Horrenbestez, azaldu behar da, eta azaldu behar dut nik gaur egun hemen partzuergoaren eginkizuna babesten du, defendatzen dut. Eta horrenbestez, halako espazioak oso baliagarriak dira gerora proiektuak gauzatu ahal izateko. Adibide gisa, Michel Iriartek aipatu digun kasu bat ekarri nahi dut gogora. Iruditzen zait proiektu oso interesgarri eta oso eraginkor bat egon dela, eta barkatuko didazue, baina iruditzen zait egiazko lankidetza proiektu bat izan da, Txingudin egin duguna. Txingudiko mankomunitatearen eta Bidasoaz bestaldeko udalerrien artean. Hemen Bidasoa ibaia dugu, eta arazo bat zegoen. Araztegia, Hendaiako araztegietako bat, bati bukatze zitzaion araztegi bati bere bizitza erabilgarria. Eta horregatik, beste ekipamendu bat behar genuen ur hondakinak tratatzeko. Hor, hitzarmen bat, akordio bat lortu genuen, horretara horik arazorik konpontzeko, eta horri esker bi alderdiek irabazi dugu. Batez ere, arazoak ekin ditugu ibaiarekin, eta denok irabazle atera gara. Hori, kolaborazio eta harremanerako espazio honi esker lortu ahal izan dugu. Ez du partzuergoak albidetu, baina nolabait mankomunitateak egin zuen akordioa. Baina, horixe da, hain zuzen ere, lankidetzaren eraginik onena, erabilgarritasuna. Guk 1000 kilometrotara oinde bezala tratatzen genuen gure artean saneamenduaren kontua, eta egia esan bata bestearen ondoan gaude betidanik. Horrenbestez, arazo hauek honela askoz ere modu lagungarriagoan, baliagarriagoan konpon baldin badaitezke, errekari laguntzen diogu eta askoz ere errazagoa da denontzat, bi aldeontzat. Horixe da, lankidetzaren paradigma, izan behar da, simplea, funtzionala eta arrazionaltasuneko irizpideak baliatu behar dira. Hor, hementxe sinatu zen hain zuzen ere, irlatxo honetan, hau da, bidasoa errekan dagoen irlatxo batean, horixe da, dagoen kondominiorik txikiena aipatu behar dut. Eta hor, 6 hilabetez udalerri bate mantentzen du, eta 6 hilabetez beste batek. Hori, aipagarria da. Eta horrenbestez, urtean, unearen, sasoiaren arabera, udalerri batek edo besteak kudeatzen du, horrek pedagogia moduko bat erakusten digu. Hala, bata bestea, alde batek bestea ezagutzeko aukera sortzen da. Horixe da beraz, mankomunitatearen lana. Baina nire liburuari buruz hitz egiteran entorren gaurna. Nire iruditzen zait, eurohiriaren erronka nagusia mugikortasuna dela. Hau da, mugikortasunaren arazoa konpontzen ez badugu, mugikortasun iraunkorraren arazoa, iruditzen zait, eurohiria gauza asko egingo dituela, baina hiritarrek ez dutela espazio garrantzitsu gisa hartuko. Hau da, jarraitutasuna izango duen espazio gisa hartuko. Nire iruditzen zait mugikortasun iraunkorra trenbidea dela. Eta horretxek izan behar du gure apustu, hau da. Gipuzkoa mailan eta irunerako behintzat bereziki oso garrantzitsua izan da. Duela 150 urte, duela gutxi gogoratu gara, gu horretaz gure herrian, trenbidea iritsi zenean, izugarrizko jauzia egin zuen gure herriak aurrerantz, eta iruditzen zait, gaur egun ere, halako paper bat egin dezakeela, bai Irunen kasuan, baita eurohiriaren kasuan ere. Niri iruditzen zait gaur egun une hauetan ez dugula behar bada lurralde jarraitu bat garela sentitzen, hain zuzen ere horregatik. Adibidez, inoiz Baionara saiatu baldin bazarete hemendik trenez joaten, nik gomendatzen dizuet ez saiatzeko zeren eta oso komplikatua da. Uste dut nik gure
Euskotreneko trenetan 22.000 erabiletzaile inguru ditugula. Donostia eta Irun artean, baina Donibane Lohitzunera joatekotan uste dut ez direla egongo hainbeste. Gogoratzen dut, behin itzulitxo bat egin nuelaan, Donibane Lohitzune inguruan oso leku polita baita, baina gero ezin izan nuela itzuli, nire familiarekin nengoen, eta ezin izan nuen garraio publikoan itzuli, oso komplikatua zen. Horren bestez, testu inguru horretan, asko gustatu zait, Baionako alkate jaunak adierazi diguna, guztiok dauzkagun proiektuak nolabait lotu egin behar ditugula. Guk trenbidearen aldeko proposamena edo apustua daukagu Gipuzkoa osoan gainera, ez bakarrik Irunen. Eta hemen argazki honetan ikusten da Irunen trenbideek zer hartzen duten. 6 kilometro dira luzeran eta 600.000 edo 600.000 metro karratu dira espazio horretan. Espazio horretan 38 hektarea daude eta bestaldetik beste 15 merkantzien alorrean, baina nola nahi ere hiriaren erdi-erdian daude. Baionaren kasuan estazioa beste toki baten dagoa. Baina gure ibaia nolabait trenbideak dira, ez Baionan bezala. Horrek gure hiria zatitu egiten du eta horregatik guretzat aukera ona zen abiadura handiko trena iristerakoan espazio hori nolabait aldatu eta bestelako aukera batzuk eskaintzeko. Guk nahi genuena estazioa tokiz aldatzea zen eta hobetzea. Guk nahi genuen jarduera ekonomikorako lurzoru berritzaile bat sartzea. Mondragonek unibertsitatea ere bertan sartzea, instalazio berri batzuekin. Bestalde, merkatalgune bat ere jarri nahi genuen bertan. Eta iruditzen zait, azken batean, hori ez dela Irunentzako espazio bat. Korridore osorako baizik, bai Donostiarako, Gipuzkoarako eta ingurune osorako izango litzatekela. Izan ere, historiak berriz eman digu lurzoru bat duela, 150 urte bete zena. Hori, serbidumbre handi bat zen, garai batean, eta gaur egun aukera bikaina bilakatu da. Iruditzen zait, horren beste 1000 metro karratu hiri erdian edukitzeak iruditzen zaigu izugarrizko aukera dela. Eta iraunkortasunaren izenean nolabait baliatu behar dugula espazio hori trenbiderako. Lurzoru horretan, aurrera jarraitzen badugu, irudietan, ikusiko dugu, hemen irudi honetan, guk bideo luzetxoago bat ere badugu, baina iruditzen zait noizbait aipatu dudala hau, eta ez nuen berriz ere azpimarratu nahi, baina gauza bat bai. Estazio berri bat hemen daukagu, hainbat garapen, Iruneko hainbat lekutan, hiriaren kontzeptua nolabait aldatzeko, eta hiriaren txingudi osoaren kontzeptu ekonomikoa eta berritzailea aldatzeko. Iruditzen zait denboratara egokitu egin behar dugula. Badakit, Baionan eta beste leku batzuetan ere badituztela proiektuak oso eragin ekonomiko handiak dituztenak, horren bestez, denboraldetik ongi kudeatu behar dira, horiek ritmoak nolabait markatzen bai dituzte alako proiektuek. Iruditzen zait, proiektu hau ez bagenu, ez genukela jakingo nora joan. Gaur egun ez daukagu diru handirik, baina dirua badagoenean ere, joera izaten da gaizki gastatzeko. Horren bestez, garrantzitsua da zer egin nahi dugun gogoan izatea. Horren bestez, gaur egun badakigu zer nolako garaiak bizitzen ari garen, baina ikusi behar dugu nola egin ditzakegun ordaintzeko moduko hainbat proiektu txiki norabide egokian. Adibidez, proiektu urbano bat badugu, Iruneko erdigunetik oso hurbil, eta hor, akordio batera irits gaitezke estatuarekin, hainbat pabilioi martxan jartzeko 16.000 metro karratu dira. Eta horrek sarbide berri bat ematen dio geltokiari, baldin eta 3. aria, lehen aipatu dudana, norabide horretan baldin badoa. Hori urrats bat litzateke, norabide egokian. Eta hankak lurrean ditugula gainera. Jakinda, atozen 4 edo 5 urtetan ezingo dugula nahi bezain azkar aurrera egin. Egoera ekonomiko txarragatik. Lehen pausua beraz, trenbidearekin ukimenean dagoen eremua garatzea izango litzateke. Hor, bestalde, Kolon paseabidearen ingurua ere hobetu beharko litzateke, hainbat eraikin daude hor utxik, agentzia tributarioaren eraikina, adifena, eta beste hainbat. Eta bigarren puntua hauxe da. Hau, lotu da nahi dut gainera mugikortasunarekin.
iruditzen zait hau ere aipatu behar dela, eta gero eztabaidan, nahi baduzu honi buruz pixkat sakondu dezakegu. 3. aria, hemen daukagu irudietan. Hemen ikusten da, beharretatik beti zerbait ona atera daitekela. Behar bada ez dago baliabide ekonomikorik, baina ongi legoke, hemen aipatzen dugu, beste errei bat gehitu behar zaiola errepideari. Zabalago egitea hain zuzen ere. Hau lotuta dago abiadura handiko trena iristearekin, eta gainera, aipatu behar da azkenean beharrezkoa dela Baiona eta Donostia artean trenbide zabalera bera edukitzea. Oda, ezinbestekoa da Baiona eta Donostia arteko trenbidezko lotura hobetzeko. Hau beharrezkoa dugu. Iruditzen zait hori planteatu behar dugula hemen gaur egun ikerketa bat egiten ari da eta oso interesgarri iruditzen zait. Transfermuga proiektua da zuzen ere, eta horrek adierazten digu, erabaki txikien bitartez, aldaketa txiki batzuen bitartez, informazioa, tarifak eta halako gauzaz simpleen bitartez asko hobetu daitekela bi alde horien arteko trenbidezko lotura. Eta 3. aria gehitzen badiogu, hemen digu gutxira iruditzen zait, Baiona eta Donostiaren arteko lotura asko zero hobea izango dela, eta noski Irunekin ere bai, hor noski, Irun erdigunean egoten baita peti. Datu bat emango dizuet. Santiago Zubitik igarotzen diren ibilgailuak 22.000 dira egunean, baina mugikortasunaren datuak, Baionatik Donostiara, kotxez, uste dut, mugikortasunaren 186 gertatzen dela, hau da, oso gutxik erabiltzen dute trenbidea, benetan oso zaila da, suertatzen dalako. Horrenbestez, hiribidezko pasabide bat behar dugu Irunerako, Gipuzkoarako, horrek eragin handia izango luke lurralde osorako, eta gainera noski, 3. ari soka honi esker, aprobetxamendu handia lortuko genuke, eta hor guk eskainitako espazioan kokatu izango genuke proiektu hau eta trenbidezko lotura asko hobetuko genuke. Etorkizunean, beste gauza batzuk ere planteatu dira mugikortasuna hobetzeko, behar bada, tokian tokiko gauzak dira, baina guk Irunen, Hondarribin eta Hendaian, lanean dihardugu, hain zuzen ere, hirigunearekin batera, orain arte ongi konpondu ez dugun alor bat hobetzeko, da, 3 hirien arteko garraio publikoa eskaintzeko. Irun, Hendaia eta Hondarribiaren artean, itsaso bidezko loturatxo bat badago, baina Irunek eta Hendaiak ez dute, gezurra badirudi ere, ez dugu garraio bide publikorik bi toki horien artean. Komplikatua da, eta ni ados nago Donostiako alkate jaunarekin. Guk lotura bateaz hitz egiten dugunean, adibidez, autobus bidezko lotura bat. Metroak izan daitezke 600-700 metro, Hendaiako geltokiaren eta Iruneko erdigunearen artean. Halako distantzia bat izan daiteke, baina nazioarteko afera bat da, horrenbestez. Autobus bat Hendaiako geltokitik Iruneko erdialdera joaten baldin bada, eta horrek Donostiarako beste leku batera doan autobus batekin lotura izan behar badu, horrez gara ari lotura normal batez, baizik eta nazioarteko lotura batez. Beraz, hor beste instituzio, beste erakunde batzuk sartzen dira, tartean, eta horren beste zailagoa da lan egitea. Administrazioaren eta burokraziaren ikuspegitik beste zailtasun batzuk sortzen dira. Horren bestez, hor, zer egin behar dugu, Jan Baptist, Aitor eta ni, ziur gaude hor lan egin behar dugula, eta badakigu, Foru Aldundiak ere lagunduko digula, edo alaskatzen dugu. Eta bidegorriaren kasuan ere, ari dira lanean Hendaian, bidegorri bat sortzeko, Irunekin eta Hondarribiarekin lotzeko, eta hori tokian tokiko proiektu bat izango da gehiago, gu herriko jendea gara eta gustatzen zaigu, nola ez, tokian tokiko gauzei buruz hitz egitea. Besterik ez, eskerrik asko, zuen arretagatik. Mila esker, Santano jauna, eta berriro aldatuko dugu zertxo baita egitaraua. En esta ocasión le corresponde tomar la palabra al representante de Oarsoaldea y alcalde de Rentería, Julen Mendoza. Dakizuenez, Oarsoaldea eurohirian txertatzeko bidean da, eta berriro ere ordena zertxo baita aldatuz, Julen Mendozaren txanda da. Okeratu dezakezu handik edo hemendik nahi duzunetik. Alba da ez handik eta ez hemendik, igual, hemendik.
Bueno, egun on guztioi, eskerrik asko bereziki gonbidatu izanagatik antolatzaileoi. Oarsoaldeatik nator ni, Errenteriako alkatea naiz, esan den bezala, eta Oarsoaldea konkretuki lau udalek osatzen dugu, Lezo, Oiartzun, Pasaia eta Errenteriako udalek. Pixka bat kontestualizatzearren, naiz eta gutxi gorabehera azaldu den nun kokatzen den, aipatzen dizuet, Irunetik jarraiki erekitzen den eskualdea dela, eta Donostiarekin muga egiten duen eskualdea justo konkretuki erdian kokatzen dena. Zentzu batean, ni agian hasi behar dut, argi esango dut, hasiko naiz tono pesimista batekin, baina bukatu nahi dut tono oso optimista batekin. Eta uste, errealitatea markatzen digulako evoluzio hori. Pestimista zergatik, 70.000 biztanletako lur eremu batean aurkitzen gera, eta aipatu behar dudana da, Oiartzun ezik, eta agian Lezo gutxiagore, baina konkretuki Pasaia eta Errenteria bera oso degradatuak diren herriak izan direla azken urteetan zehar. Industrializatuak izan ziren herriak, baina industria hori modu batean galdu dutenak. Eta langabezi tasari dagokionean eta bar, eta renta per capitari dagokionean eta bar, oso maila bajoan aurkitzen direnak. Zentzu batean agian ere ahaztuak izan diren herriak dira. Gaur bertan ere kuriosoa izan da, adibide bat jarriko dut, argazkiatako zen eta argazkian Oarsoaldeako ordezkaria etzeon, eta azkenean Oarsoaldeako ordezkaria atera da. Hori ez da besten errua, hori gure errua da, argi esan da. Hori Oarsoaldeakon errua da, guk kokatu behar dugulako gure eskualdea marko konkretu batean. Nik uste dut eskualdearen kokalekua bera importantea dela eta ondo kokatu behar dugula, eta konkretuki nik gaur hitz egingo dudanaren inguruan da Pasaiako badiaren regenerazioaren inguruan. Nik uste dut kontutan hartu behar dugula edo kontutan hartzekoa dela nola zentzu batean degradatuta eta ahaztuta dagoen eskualde batek berriz izugarrizko oportunidadeak dituen eskualdea dela, eta hori errealitate bat da. Oportunidade handia dituena, eta gainean uste dut Gipuzkoa mailan beran ere horrela ikusia dela. Nik regenerazioari dagokionean nik uste dut badaudela bi elemento kontutan hartu beharrekoa. Batetik, adostasun interinstituzionala ezinbestekoa dela, segurazki gainditu dugu fase bat, eta fase hori izan da pixka bat kanpo portua badiako regenerazioarekin binkulatzearen fase hori. Naiz hemen sartuko kanpo portuaren inguruan egon diren debate politiko guztietan, baina uste du, bagaudela garai berri batean, nun regenerazioa beraia bere horretan kontsideratzen da kanpo portuaren eraikuntza beharrik izan gabe, naiz hartuko beharrezkoa den edo ez. Baina guztiok onartzen dugu ezinbestekoa dela regenerazioa gaurtik hasita. Eta hori importantea, debatea zentzu batean superatuta dago. Eta hortik aurrera bai lortu beharko genukela da horrelako adostasun interinstituzional bat. Eta bigarren, eta uste importantea dela, nola sortzen dugu espazioaren regenerazio bat, espazio importante horren regenerazio bat. Eta guk garrantzi handia ematen diogun elementu bati da prozesu parte hartzaile garrantzitsu batzuen bitartez. Konkretuki, Jose Antoniok esan du berak bere liburua saltzea dator, ni parte batean ere konturatuko zate nire liburu ere salduko dudala, Errenteria 2025 plan estrategiko prozesu parte hartzaile bat egin dugu, nik uste elemento potente bat izan dela, markatzen duela pixka bat aurrera begira ze estrategia markatzen diren. Eta Pasaien ere egon dira bestelako prozesu parte hartzaileak ere importanteak direla. Uste dut elemento guzti horiek kontutan hartu behar direla regenerazioari buruz hitz egiten dugunean. Zeintzu dira ekintzal hildo garrantzitsuena. Hau da, portuan konkretuki zegoeran aurkitzen gera momentu honetan eta ze aukerak sortzen dizkigu, ze oportunidadeak sortzen dizkigu. Batetik, Herrerako gunea, momentu honetan dakagu gune bat praktikamente nahiko adostuta dagoena regenerazioko gune importantea bihurtuko dela, 110.000 metro karratutako espazio batetaz ari gera, eta Donosti inguruan ez dago horrelako aukerak sortzen dituen eremurik. Derribuak eman dira
dagoeneko batzuk, eta horretan ari dira. Eta aldaketa bat ematen ari da dagoeneko herrerako eremu horretan. Zentral termikoaren itxiera eman da, eta horrek ere eskatuko du horren inguruan ere hausnarketa bat, eta horren alternatiba edo zein izangoen espazio horri eman bar diogun erabilera. Bestetik, Hondartzoko eremu horretan, leheno astilleroak ziren eremu horretan, momentu honetan itsas kulturaren zentroa dago, funtzionamenduan dago, eta gero sartuko naiz horretan, Donostia 2016 proiektuaren atal importante bat da, nuke nahiko sartu hor Juan Carlosen eremuan, baina zerbait aipatuko dut, eta azkenekoa lonja peskera edo deitzen dena, espazio bat rehabilitatzen ari den espazioari dagokiona. Nik uste, elementu horiek kontutan hartu behar direla momentu honetan portuan gertatzen ari direlako. Portuan inguruan ze gertatzen ari da? Portuan inguruan nik bi elemento jarriko nituzke, agian, segurazki gehiago ongo dira, baina, batetik aldezarren, hor baditugu aldezarrak direla Errenteriakoa, Lezokoa, Pasai San Pedrokoa eta Pasai Donibaneko aldezarrak, horien rehabilitazio eta biziberritzea, hori da portu inguruan ematen ari den elemento bat, eta konkretuki, eta nire herrian badakagu planteamendu bat urrengo urtetarako, planteamendu oso garrantzitsu bat, urrengo 5 urte inguruetarako, kasko historikoa digagokinen, eta gero Kamsa gunea ezagutzen dena, hau da, lehen hor Kamsa zeolako, guk altzate ditzen diogu urbanistikoki, baina Kamsako gune hori dela portuaren atea dela ere, Errenterian kokatua dagoena. Hori ere nik usten dut importante dela kontutan hartzea, hori ez da Errenteriako eremua solik, hori Pasaiako badiaren eremu bat da, eta horrek aukera handiak sortzen dituen eremu bat da. Eta azkenikoak, hori horrela izanik ze aukerak sortzen diren, nik konkretuki zentratuko naiz aukera batean, lantzen arien aukera batean, eta da konkretuki aktibitate kreatiboak deitzen dena, ekonomia kreatiboa deitzen dena, kultura kreatiboa deitzen dena, eta gaur egun Europatik ere industria kreatiboen elementu hori garrantzitsutzat konsideratzen dena. Hor baditu proiektuak traktore batzuk, batetik dantza eta arte eszenikoen klasterra deitzen dena, orain sartuko nahi guzti horietan, bestetik iniziatiba ekonomiko, manufakturera, kreatibo eta artesanalan zentroa, bestetik lehen aipatu duan Hondartzoko itsas kulturaren zentroa, Ziriza etxea, eta transversal gisa jarriko nuke guziei eragiten dien elemento bat bezala segurazki 2016, Donostia 2016 proiektua bera ere. Hau da planoa, hau da badia, ikusiko duzute, hori da Ziriza hor kokatzen da, Herrerako gunea espazio guzi hau da, lehen aipatu duan espazio guzi hau, hemen lonja peskeredo deitzen dena aurkitzen da, espazio hau ja martxan dago, aldaketan dago, beste hau aldezarra litzateke, San Pedro, Donibane, Lezo eta Errenteriako aldezarrak, zentral termikoari dagokion espazioa, espazio handi bat hartzen duena, Hondartzori dagokiona, itsas kultur zentroari dagokiona, eta gero hemen Altzate Kamsako gunea, ikusten duzute portua hementsa gola, Altzate Kamsako gunea eta bertarako planteatzen ari giren iniziatiba ekonomiko manufakturera artesanalen gune hori. Nik uste honek guziak ematen digula ikuspegi bat, zer da regeneratu behar duguna eta ze elementu ditugun gaur daño ja martxan daudenak eta regenerazioa sortu dezaketenak. Azten el lehenengo elementoarekin, empiezo con el primer elemento, el clúster de la danza y artes escénicas. En estos momentos tenemos la gran oportunidad. Dantza eta arte eszenikoen klasterra, hiritarren parte hartze prozesu batean gaude, eta zentro hori sortzea da helburua, hau da elementuetako bat, eta ni aruntzago joango nintzateke. Bigarren elementua, zentruan ez dugu geratu nahi, baizik nahi dugu trakzio ekonomikoko eta jardueren sustapen zentro bat izatea nahiko genuke. Uste dugu hor motore jardueren
motore ekonomiko garrantzitsu bat eduki dezakegulako, ez dugu nahi bakarrik artistentzako gune bezala nahi. Proiektu hori gainera Gipuzkoako eremuan sortzen da Euskal Herri osorako bokazioarekin. Esan behar da, baita ere, eta Euroirua hiriaren kokatuta, Biarritz baletaren bisitak eduki ditugula eta hor seguruenik elkar lanerako lerroak eduki ditzakegu. Esan dudana, iniziatiba ekonomikoetarako zentroa, manufakturetarako zentroa. Badaukagu beste proiektu bat. Diputazioarekin baita ere Artiola proiektua da, Jonpeli eriguenekin, egiguenekin batera, Artiola proiektua da hori, eta artizautza referentzia gune bihurtu nahi dugu. Artizautza berrikuntzarekin lotuz eta artizautzari beste erabilera bat emanez, batez ere hegoaldean, iparraldean seguruenik askoz garatuagoa baitaukate kontzeptu hori. Proiektu hau artizautzatik abiatzen da, artizautza maila basutik, baina askoz proiektzioa handiagoarekin. Ikusi nahi dugu nola planteatu dezakegun artizautzaia maila industrialean. Eta hor, azitegiak edukiko genituzke artizautzena kongurkin, zentruekin eta bar. Guzti hori esan bezala, Kamsa zonan kokatuz, lotuta portuarekin. Elementu importantea da, iparraldean ja lantzen ari direna, eta uste dugu horrele Eurohiriaren gunean lankidetza bat eduki dezakegula. Iparraldea artizautza askoz garatuagoa dago. Itsas kulturaren zentroa, Hondartzo deitua, hau Pasaian dago, eta zer da itsas kulturaren zentru hau, itsasontzi tradizionalen zentru baten da, Euskal itsas egunea berreskuratzea da, eta itsas ertzeko jarduera, ontzigintzako jarduera berreskuratu nahi du. Donostia 2016 proiektuarekin lotuta dago. Eta Aldaola ere proiektu horretan kokatzen da, museo bizi baten proiektua da, eta prozesu honetatik 2016 arte bizita haundiak eta zabalak bideratu nahi ditu. Momentu honetan 30 itsasontzi garrantzitsu dauzka proiektu izarra. Seguruenik asko kentzuna izango zenuten baleontzi bat da San Juan izenekoa. Kanadako uretan aurkitu 16. mendeko 28 metro ditu ez loran, eta baleontziaren planuak baditugu eta momentu honetan erreplika bat egiten ari dira Hondartzon neurri berdinekin eta zurgintzan eraikiko da osorik. Esan bezala, Donostia 2016 proiektuan sartuta dago. Azkenik, Ziriza etxea daukagu kultura biziaren espazio bat, Pasaia badian kokatua baita ere, eta momentu honetan etorkizunerako proiektu bat bezala planteatzen da, parte hartze espazio bat bezala, antzinako eraikina berreskuratuta dago, portu erabileratik ja beste erabilera batzuetara pasatu da, kultur eta erabilera sozial ireki eta zabalago batera. Planora itzultzen naiz berriro, uste du nahiko garbi dagoela zein fokok sortu dezaketen sinergia hori guztia. Nolat kontestualizatzen dugu hori ingurune urbanoarekin lotuz, hemen dauzkazue puntuak, gaurdanik ja lantzen joan gaitezkenak eta gainera lotura bat eduki dezaketenak Eurohiriarekin.
Hori garrantzitsua da. Oarsoaldea, benetan gaur arte euro hiria zerbait urruneko bezala bizi izan du, baina uste dut oso garrantzitsua dela Oarsoaldea euro hiriaren planteamendu horren barruan sartzea. Ez Oarsoaldea bakarrik, lurralde osoak asko irabaziko duelako. Ia existitzen etzenetik Donostialdearen eta euro hiruiaren aldaketan motore izan daiteke. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Mendoza jauna, eta orain bai, ordenak ez du emaitza gehiegi aldatzen, beraz, hitza izango du Foru Diputazioaren izenean mintzatuko den Iñaki Errazkin ingurumen eta lurralde antolaketa departamentuko diputatua. Es el responsable del Departamento de Medio Ambiente y Ordenación del Territorio de la Diputación Foral de Guipúzcoa, quien presentará el proyecto que ha traído a este foro esa institución. Zuk ere aukeran duzu hangoa, hemengoa edo... bai. Bueno, pixka bat, jake mikro ezazak egun. Hemendik egingo dut, lehenik eta behin barkamenak eskatu, berandu iritsi naiz, beste tema batzukin oso liatuta gabiltzegun hauetan, gehintzono jaingo ez zuten bezala, baina pixka bat, nik mai gainean jarri nahi dudan gaia, eta iruditzen zait, nez eta, ez da gai urbanistiko bat, ez da mapa baten kokatzen dena, baina Euskal Euro hiriarentzako, eta beste lekutan ere bai, baina Euskal Euro hiriaz hitz egiten dugunean, guretzako oso gai importante bat dena, etorkizunaren bilakaeran inguruan hitz egiteko orduan, eta da, energiaren inguruan. Pixka bat, komentatu nahi dut, aldunditik, foru aldunditik, energia plan bat egin dugu, 2012-2015 ingurura begira, helburu batzuk finkatu ditugu energiaren inguruan ditugun arazo eta pixka bat, ze ibilbide plantatzen dugun, eta gaurko helburua izango litzake, hemen gaudenon artean Euskal Hiriaren inguruan ere, eskaintza bat egitea hain zuzen ere energia, baita ere gai bat izan dadin, gure artean tratatzeko, iruditzen segurako gai oso importantea dela, gure egunerokotasunean eta noski gure etorkizunerako. Izan ere, jakinekoa da, Foru Aldundiak Gipuzkoaren inguruko azterketa egin du, baina energiaren inguruan dugun problematika eta dependentzia orokorra dela, eta Euskal Euro hiriak problematika hori ere bere oso barruan daukala. Azteko esan, datu oso esanguratsu bat, Gipuzkoaren kasua mentza bat, baina Euskal Euro hiria ere trasladatu ezakeguna da, Gipuzkoa 93an dependientea da energetikoki. Alegia, daukagu 93ko dependentzia energetiko bat. 93an energia importatu egiten dugu. Eta beraz, mugitzen gara, merkatuak eta kontestu internazionalak suposatzen duena izuzen ere energiaren inguruan politika bat izan ahal izateko. Energia dependentzia hori batipat oinarritzen da energia fosilen inguruan. Batipat gure konsumoa horietan oinarritzen delako. Petrolioa eta hortik deribatzen diren energi ahalmen horietaz. Gure gaur eguneko energi berriztagarrien ahalmena 6, 7 ez da igarotzen. Beraz, esan genezake Euskal Euro hiriaren kontzeptuan trasladatzen baldin badugu ere, energetikoki oso dependientiak gehan egoera batean aurkitzen gehala. Horrek ondorio oso lazgarri batzuk suposatzen ditu. Eta bat oso garbia da, dependientea baldin bagara oso zaila daukagu politika industrialak, politika ingurumenekoak, politika energetikoak egitea, dependentzi hori gainditzeko bidea ez badugu jartzen. Eta pixka bat, zentzu horretan egin dugu 2012-2015ko Gipuzkoara begirako energia plana. Baina egun nahi dugu baita ere plan honek balio izatea, eta gaur hitz egitenaren kontestuan Euskal Euro hiriarentzako ere balore importante bat izateko. Eta gero, botako ditutain bat datu, pixka bat ikusteko zuek ere zein importantea den gai honi elkarlanean aritzea eta urratsak ematea. Bat, dependientea gara energetikoki. Eta zentzu horretan, oinarri bezala hartu dugu Europar Komisioak 2009ko zuzentarauan ezarri dituen helburuak. Alegia, 20%, 20%, 20%.
Zer esan nahi du honek, 1,20 Europak markatzen dituen helburuak dira, Europa bera ere oso dependiente da energetikoki, markatzen dituen helburua da, 1,20 gutxitu behar dugula energia fosilen edo energia primarioaren konsumoa. Alegia, energiaren konsumoaren jaitsi behar dugula, helburu bezala markatzen du 1,20. Markatzen du baita ere, CO2 edo karbonoaren inguruko emisioak 1,20an gutxitu behar ditugula. Ze beste arazo potolo bat dugu, horren inguruan ez zuzen ere, lurraren beroketa horretan egiten ari gen eragin oso nabarmena, ze esan duguna, dependentea energetikoki, eta gaina dependentzia horretan energia fosilak direnez batipat konsumitzen ditugu energiak, oso nolabait emisio altua egiten dugu beroketa horren eraginari. Eta beste 1,20ko helburua jartzen du energia berriztagarrien inguruan urratsak emateko. Eta iruditzen zaigu helburu horiek ere Euskal Hiriaren barruan markatu beharreko irizpideak izan beharko liratekeela eta horretan elkarlanean aritu behar dugula. Guk hori lortzera begira bi mailatan edo bi zatitan banatu dugu markatu beharreko apustuak, eta bat izango litzateke efizientzia energetikoaren inguruan, alegia murrizteko efizienteagoak izan behar du energetikoki. Alegia, energia asko konsumitzen dugu, nolabait konsumitu beharrik izango ez liratekeenak. Eta zentzu horretan, helburuan markatu da plan honetan, hain zuzen ere, 1,20, 2020 begira, 1,20an murrizteko edo hobetzeko gure efizientzia energetikoa. Nola? Bai industrian, bai gure etxe bizitzetan, bai gure transporte publikoan, hain zuzen ere, askoz, bai beroaren inguruan eta bai konsumo elektrikoaren inguruan, horren inguruko hobekuntzak lortzeko. Eta hori gaur egun urrats importanteak ematen dira zentzu horretan. Hor helburu batzuk planteatu ditugu, bai foru eraikinetan, bai udalekin elkarlanean, adibide bat emateko argiteria. Bai gaur egun, gure udal herrietako, errepideetako argiteriak, hain zuzen ere, oso konsumo altua dauka, eta urrats oso importantea da emango nuke, oso adibide simple bat egin da, sistema edo bonbien eta horrelako esan aldaketekin. Horrelako milaka adibide ditugu urrats eraginkorrak eman beharrekoak esan duguna, dependentzia energetiko horren murrizketara begira. Hori pixka bat efizientzia energetikoari dagokionez. Eta gero, badago beste apustu oso importante bat, eta Euskal Hiria ere hor oso ondo kokatuta dago, eta emango du datu gero oso importante dena kontutan hartzean, energia berriztagarrien urratsak 1,20 artere bideratzeko helburuarekin. Eta hor, hainbat metodo edo sistema ditugu hori lortu ahal izateko, eta gure lurraldea zentzu horretan baditu hainbat potentzialitate landu beharrekoak. Biomasarena dugu alde batetik, momentu honetan oso epe motz batean indartzen ari den energia sistema bat, beroketari begira lotuta dagoena, alegia basoetatik eratortzen den ondorio horietatik egurrarekin lortzen dugun batipat beroketarako sistema, eta zentzu horretan gaur egun arte, edo azken urteetan hobeto esan da, alboratuta izan den sistema bat, hortik kalkulatzen dugu, energia konsumaren 1,2 edo lortu daitekeela, badaude beste sistema batzuk, hain zuzen ere gaur egunean martxan daudenak, hori oraindik ere lantzeko modan gaude, baina oraindik jorratu beharreko bidea da, bai energia eguzkiaren inguruan, bai hidroelektrikoa, eta bar, baina badago bat, Euskal Hiriaren inguruan oso ondo kokatzen dena, eta aurrera begira askoz ere importantzia handiago eman behar dioguna, eta da energia eolikoarena. Gaur kokatuta gauden lurraldean, eta batipat itsasoa daukagu, itsasoa da gure iturri oso importante bat, energia plan honetan egiten dugun kalkuluaren arabera, gure ahalmena, hain zuzen ere, energia eolikoaren bitartez, ze potentzialitate izango genduken, kontuz potentzialitate hitz egiten ari gara, hori oraindik jorratzeko dago, baina da urtean 13 gigabatio lortzeko aukera izango lukena. Gaur egun Gipuzkoa osoak 24 gigabatio elektriko konsumitzen ditu. Alegia, gure konsumo elektrikoaren erdia baino gehiago dauka potentzialitatea lortzeko aukera, energia eolikoaren eraginkortasunean aurrera pausoak ematen baditugu. Eta hor sistema desberdina ditugu, olatuena, mareena, eta dudari gabe gure itsasoa oso ona da zentzu horretan urratsak eman ahal izateko. Hor, egundoko erronka daukagu, hori asmatzen badin badugu horretan urratsak ematen, gaur egun oso gutxi landuta dagoen alternatiba da, Euskal Hiria oso ondo kokatuta dago hor, baditugu badiak, baditugu itsasoa zentzu horretan lanketa egiteko,
Eta plan honetan kalkulatzen da, eta hori Euskal Hiriara osorare trasladatu dezakegu, energia berriztagarriekin gaur egun konsumitzen dugun energia elektrikoen 170 batera iristeko potentzialitatea daukagula. Horrek ez du esan nahi kapazitatea daukagunik gaur egunean guzti horretara iristeko, noski ezetz. Ez da 2020-ako ere horretara itxiz gaitezkeinik, baina bai potentzialitatea dagoela. Eta garbi dago datozen urteetan energia fosilen dependentzia eta presioa igotzen joango dela, eta galdera bat egin beharko geneko gure buruari, edo inbertitzen dugu energia berriztagarrien inguruan benetan urratsak emateko, edo gure merkatua eta gure konsumoa ez dira kompetitiboak izango inolaz ere bizigaren testuinguru, nazioarteko testuinguru batean. Eta hori, badirudi, alarma bat izan daitekeela, baina da datu objektibo bat. Edo urratsak ematen ditugu zentzu horretan, edo gure teknologia munduko aurreratu nahi izan da ere, energetikoki ez bada kompetitiboak, eta gero eta gehiago pixatzen ari da energiaren presioa kompetitibitatean, ezingo dugu nolabait gaur egun dugun industri eta ahalmezare hori izan. Eta hori oso importantea da barneratzea. Eta hori lortu behar izateko, pixka bat, plan honetan ere, proposamen bat egiten dugu Euskal Hiriaren lanketaren barruan energiaren gaia ere sartzeko, eta hain zuzen ere elkarlana egiteko horretan ere, hain zuzen esperientzia trukatuz, eta kontu horretan, gure proposamena izango litzateke aurrera begira, pixka bat, energiaren gai hau Euskal Hiriaren kontzeptuaren barruan, baditu gain bat aipatu dira aurretik, ez da, bai kulturaren inguruan, zerbitzuaren inguruan, garraioaren inguruan, baina bada gauza bat ere guretzako oso importantena dena. Eta benetan heldu behar diguna, eta da, energiari begiratu behar digu benetan aurrez aurre, eta konturatu behar gara gai hau lantzeko ere ezinbestekoa dugula, eta horretan ere, zenbat eta elkarlanean aurrera egiten dugun, askoz ere ahalmen handiago izango dugu gai hauetan ere lantzeko. Izan ere, energia berriztagarriek daukaten momentu honetan arazo nagusiena inbertsio horren ahalmena, baina baita ere ezagutzarena. Eta ezagutzaren inguruan guztio gara beharrezkoak eta zentzu horretan aldunditik pixka bat plan hau konpartitu nahi dugu zuekin, guain irekiko dugu plan hau gizarteratzeko fase berri bat, eta beraz, helburu bat izango litzake zue guztiokin ere horren berri ematea, hemen aipatzen diren diagnostikoaren berri ematea, plan honetan hainbat ekintza ere planteatu ditugu, pixka bat nola lortu dezakegun adibidez efizientzia energetikoan urratsak ematea, nola lortu daitekeen energia berriztagarrien inguruan urratsak ematea, eta esandakoa. Helburu oso importante bat daukagu, eta guretzako aberatsun izugarri badena. Itsasoa daukagu, eta itsasoan izugarrizko ahalmen energetikoa daukagu momentu honetan mundu mailan potentziala hori lantzen ari dena. Asmatzen baldin badugu, eta pioneroak izaten asmatzen baldin badugu, bere garaian Nao San Juan egiten asmatu zuten bezala, Kanadara iritsi ziren lehenengo izan ziren, Europerrak izan ziren, iruditzen zait pixka bat guk ere gai honetan badaukagula beste itsasoak ematen digun beste aukera berri bat, egundoko potentzialitate elektrikoa lortzeko aukera ematen diguna, eta esan duguna. Kompetitiboak izan nahi baldin badugu, Euskal Hiria munduan kompetitiboki kokatzen nahi baldin badugu, energia ere gai ezinbesteko bat izan behar du, hain zuzen, dependentzia hori gainditu ahal izateko, eta horretarako ezagutza, lanketa, elkarlana eta inbertsioa oso beharrezkoak izango ditugu. Eta beraz, pixka bat, datozen aste eta hilabeteetan, gure asmoa izango litzateke, zuekin, hemen aztertu ditugun gaiak, konpartitu, eta benetan barneratzea gai honek ze garrantzia duen gure etorkizunean. Besterik gabe, mila esker. Y por extensión, muchas gracias a todos los partidos. Eskerrik asko parte hartzaile guztioi eta entzule guztiei ere bai. Orain, galdera erantzunen txanda iritsi da. Iritsi zaizkidan moduan planteatuko dizkizuet. Malheureusement, on n'a pas trop de temps pour les questions, alors on va essayer d'en tirer profit. Aurreneko galdera guztientzako da. La première question, c'est signe citoyen, hiritarra. Il commence par dire, c'est adressé à tous, comment comptez-vous faire pour que le citoyenne Nola lortu dezakegu hiritarra konprometitzea
hogei urteren ondoren, hau da, agentzia sortu eta handik hogei urtera, ez baldin badakite zer den Euskal Eurohiria. Burua handia denean, ez dut uste gaztelaniazko itzulpenik behar denik, pues podemos empezar el turno de la manera que os parezca más correcta. Igual, sí, empezamos por el principio, que suele ser lo sencillo. Bueno, yo creo que la Eurociudad y todos los sistemas de cooperación tenemos que hacer una cierta... Nire ustez, Eurohiria eta udalerri guztiek autokritika egin behar dugula. Nik lehen esan dut, falta zaigu, behar bada, operatibitatea. Ez dakit hain garrantzitsua den, hiritarrek jakitea nor garen edo zer garen. Kontua da, benetan, gauza zehatzak egiteko, hiritarren egunerokotasuneko arazoa konpontzeko, horixe da nire helburua. Hau da, erabilgarritasuna, erabilgarriak izatea gu. Bai. Bueno, ni uste, honekin gertatzen dela, beste gauza askokin gertatzen zeguna, ez? Eta gu ere, esan du Julenek, Errenteriako alkateak, nahiko eszeptiko urrutitik ikusten zutela Eurohiriaren kontzeptua, eta nik uste lehenbiziko gauza egin behar duguna dela instituzioa sinistu hontan, eta nik uste 20 urteko errekorridoak ematen duela segurantza bat, sinistu egiten dela. Nik uste instituzioa sinisten bali maute eta konprometitzen bali madia lehenbiziko pauso ina dagoela. Baina lehen honere intervenzioen esan dut, honek exitoa eta arrakasta izango dula, benetan hiritarrak bizitzen badute propio bezala eta ilusioarekin. Eta lehen aipatuet, hasieran eta agian nesposizioa gehiago zan bilarko inguruako gaurko baino, oso importante izango ditzatekela, hemendik ateatzeak konpromiso bat, baina ez egiten makarri finanziariotaz edo, hori agien itxiko da, baina kronograma bat. Eta kronograma hortan, helburu batzu jarrita, beharrezkoa dela jendea parte hartzearen arloa jorratzea. Eta hoi, agian udal autonomia errespetatuz bakoitzak jakin beharko luke nola egin bere hirian, Errenteriako aipatu du nola induten plan estrategikoa lantzeko partaidetza prozesu bat, baina desde luego, espadeo egiten eta erabaki beharko kronograma hortan bakoitzak nola ingo dun eta municipio bakoitzak nola ingo dun, espadeo egiten benetan herritarrak honetan sinistea eta parte sentitzea, iruditzen zait berriro ere ingo deula gauza bar, askotan metaforoki izaten dudana bezala, goiti bera eta ez beti gora. Eta nik uste beti gora iten diana beste segurantziat ematen zuela eta beste sakontasuna eta errotu gelitzen diala gizartean. Nola, zaila izango da, parte hartze prozesua beti zaila dia, baina nik uste herritarrak konpromitua sentitu behar dutela eta sentitu behar dutela parte diela. Eta kronograma hortan señalatu beharko dugu nola egiten duen bakoitzak lan hori. Monsieur Grenet, qu'est-ce que vous avez à dire à ce citoyen? Oui, pour intéresser nos concitoyens à l'Eurocité, d'abord... Bai, gure hiritarrentzako interesgarria izateko, aldez aurretik, esan beharra dago, ez dutela beti gauza orokorretan interesik adierazten, eta proiektu adierazgarri konkretu bat aurkeztu behar zaie, interes hori agertu dezaten. Hori, aipatzen genuen, hain zuzen ere, lehen Eurohiri Express proiektu hori izan daiteke adibide bat. Bihar adibidez, tranbia bat edukitzen badute, eta muga igarotzeko aldatu beharrik ez badute, adibidez, maiztasun erregular batekin Donostiatik Baionara bitartean eta tarteko udalerri guztietan gelditzen bada, noski ikusiko lukete eta ikusiko genuke Eurohiriaren aldeko publizitaterik egin beharrik ere ez genukela izango. Hau da, gu gauza teorikoetatik zehatzetara, praktikoetara igaro behar dugu. Hau da, guk hiritarren interesa lortuko dugu haientzako baliagarri baldin bagara. Hau da, guk nolabaiteko ohitura honen katalogo bat edo sortzen badugu, baina besterik ez badugu egiten, ez gara inorentzako interesgarri izango. Bai, geuretzako behar bada, bai, baina kanpoan daudenentzako ez. Guk hiritarrak erakarri nahi ditugu eta proiektu hau gauzatu, mamitu nahi dugu. Horren bestez, sektore oso
konkretuetan sartu behar dugu, hau da, proiektu konkretuak egin behar ditugu, guztientzako mesedegarri izango direnak. Hala lortuko dugu jendeak konturatzea eurohiria existitzen dela eta baliagarri dela. Guztiz ados nago aipatu duena azkenean, ez da? Alegia, jendeak ezagutuko gaitu eraginkorrak baldin bagara, plantatzen ditugun proiektuak benetan jendeak bizitzen baldin baditu, beretzako baliagarra direla, orduan ulertuko du Euskal Eurohiriak ze aportatzen dion berari, ez da? Hori da azken finean izango dugun tresnarik eraginkorrena, aipatu du, gaia garraioaren oso importantea da, ze azken finean Euskal Hiruriaren barruan oso nabarmena da garraioa gure artean oso ohikoa dela, baina hori hobetzeko ahalmena dugun neurrian elkarlanaren bitartez, herritarrek ere ulertuko dute hain zuzen ere, bizi direla hain zuzen eremu bateratu baten barruan, hain zuzen balotuak gauden eremu batean, eta zentzu horretan ulertuko du baita ere hainbat eta hainbat erabaki hartu behar direnak elkarlanean eta adostasunez hartu behar ditugula, ze gure eremua esango nuke gure etxea, bizigaren etxea, azken finean, kasu honetan, Euskal Eurohiriak baduelako etxe izaera bat. Gaur egun oso difusoa dena oraindik, baina proiektuetan asmatzen dugun neurrian, zentzu horretan ulertuko dute behaiek ere. Eta horrek berak emango dio gorputza herri bati, udal bati ematen dion bezala, edo nazio bati ematen dion moduan. Ez da, Euskal Eurohiriak badu izaera propio bat, geografikoki, baina baita ere harremanetan, ez da. Beraz, gure erronka nagusiena da, asmatzea, eraginkorrak izaten, hain zuzen ere, zerbitzu egoki horiek ematen, ez da? Hori da importanteena. Hori da importanteena, Iriar jauna? Gehienak erganadie, gero azkeneko bulta altortzen delaik, zaila izango da, zuretzako baino gehiago. Nik nahi duke beste reflexione bat ekarri, eta barkatzen bale muse, frantzesez erango dut. Il faudrait que nos concitoyens prennent à leur compte. Beharko genuke, hiritarrek gure hiriguneetaz ohartzea. Baina garbi dago strukturek zenbat eta eskuduntza gehiago eduki eta eraginkorragoak izan hiritarrentzat, orduan eta aitortza handiagoa hiritarren partetik, baina hemen dago guk deitzen duguna milorria, alegia struktura gehiegi daude, eta jendeak askotan galdetzen du, zertarako balio du, udala, mankomunitatea, kontseilu nagusia, diputatua, Europako kontseilua, Europa, eta orain galdetzen dugu zergatik horren beste erakunde, eta uste dut hemen ere gauza bera gertatzen dela. Ez dakite jendeak zertako egina den. Eta herri elkargoak egiten duen lana denentzako egina da. Goizian, diekitik atxean hogeagan arte, gure jendeak herri elkargoa baliatzen dute. Bizitza, garraioa, ura, ingurumena, dena. Bizitza egiten dugu, bizitzak eta denak egiten dugu, beraz, jendeak ez dakite ale ulertzen zertako dian organisation denak, c'est ça la difficulté. Selon moi, il y a beaucoup de structures et les gens se posent la question de savoir à quoi ça sert. Beraz, behar dira laburtu erakonde hori ezertarako da lurralde antolakuntza bat. Eta erabat adon nago, azkenean egin beste interventzio denean, edo errepikatzen zer edo gauza gutxiak kasu aportatzeko, ez? Guziekin bat egiten dut, orokorrean, hemen aipatu diren gauza guziekin bat egiten dut, uste burokraziaren kontu hori, kontu horrek eragiten duela, asko eragiten duela, eta usten dut ere gauza materialak praktikoak behar ditugula ikusteko zer den eurohiria, ni nago seguro edozein hemendikan ateratzen bagera eta hementxe bertan ondoko taberna batean zerbait hartzen dagoen norbaiti galdetzen badiogu zer da eurohiria, ez da gai izango erantzuteko eurohiria zer den, eta hori errealitate bat da, nik uste horretan guzio kontziente garela. Orduan, bai dira ditu gauza material batzuk,
nik uste transfermuga proiektua bera ere interesantea dela eta hor atentzio berezi bat jarri beharko genukela, hau da, Baionatik Donostiarako tramo hori hain azkar lotze horrek kriston garrantzia du, bereziki hegoaldea eta iparraldearen arteko harremanak handia direlako. Adibide praktikoa jarriko dut, gure herriko jende asko Irungoa bezala Hendaiako hondartzara doa udaran, eta hori realitatea da. Hendaiarako hondartzara juteko udaran, topoa behin kenduta hondartzarako trajektori ere bere komplikazioak ekartzen ditu, eta horren azkenean kotxean trasladatzen da askotan. Horrelako hausnarketa batzu nik uste beharrezkoa dela egitea, eta gauza praktiko batzuk mai gainean jartzea, era berean gauzak praktiko horiek kaso batzuetan ez, baina beste batzuetan bai, uste du parte hartzearen bitartez egin barko litzatekela edo garrantzia eman barko litzaiokela. La participación ciudadana no es algo, yo no soy de los que... No, ez dute sakralizatu nahi, ez demonizatu nahi hiritarren parte hartzea. Ez da, ez erabat, gauza bat ez beste bat. Agian nire liburu gehiegi saltzen dut, baina plan estrategikoan hiritarren parte hartzeak balio handia eduki du. Eta sorkuntza prozesuak berak proiektuarekin identifikazio bat eragiten du. Zeren parte hartzen ari dena proiektuarekin identifikatzen ari da. Eta guk arte eszenikoen proiektua adibidez planteatzen dugunean, Miarritzeko baletarekin parte hartze bat eta abar, eragile desberdinen arteko parte hartze horri esker, proiektua gauzatze errazagoa izango da. Uste dut guztiaren kombinazio bat dela. Alderdi materialaren eta materiala ez denaren implikazioa suponitzen duena. Koheziorako, iparraldearen eta hegoaldearen koheziorako baliagarria izan daiteke. Uste du guztiaren kombinazio bat behar dugula. Orain, galdera zehatzagoak datoz eta hartzaile pertsonalizatuak. Lehenengoa Donostiako alkateari zuzendua da, galdetzen diote Tabakalera, tren geltokia, autobus geltokia, ondoriorik izango du Eurohirian. Noiz eta nola? Zan beharra dakat, nire ponentzian edo hitzein dut Eurohiriari buruz, eta hene zentratu Donostian dauden proiektuari buruz. Eta ikusi dut, gainontzekoa pixka zentratu diala, bakoitza bere ere muan ze aurre ikusten duten urrengo urtetarako, eta logika guztiarekin, eozein proiektua dagoenean hiri herri batian, reperkusioa daka Eurohirian, ze Eurohirian danok gaude ez. Eta egila da, entzuten nio nian, por ejemplo, Baionako alkateari, Ibai ondoan dituzten proiektuak eta estazioa, eta auta beste, gogoratu naiz Donostia dituen proiektuak eta, nolaiteko antzekotasunare badutela, nik uste 2016ko errarriade bat izango dela, bai bus geltokia eta baita ere Tabakalera, eta ez dakit noizko, baina aurre ikusita dago trenaren geltokia ere berritzea, eta aurre ikusita dago, noizbait, ez dakit noiz, sartuko dela abiadura handiko trena ere, badirui berandu xamar sartuko dela, baina badaude ibaiaren inguruan ere beste planifikazio batzuk urrungo urtetako, oso importanteak, eta nolabaite Donostiaren itxura aldatuko dutenak. Eta nintz egiten, Martuten, Txomin, Loiola, inguru horretan egingo dian aktuazioak eta asko daude lotuta gainea, orain izaten dien ugolde arazoak eta konpondu nahian, eta baita ere, etxe bizitza garapen haundi batekin. Nik uste, leheno esan dut, ne ponentzian, konzeptoa Eurohiriaren oso interesantea dela, azken finean, haman komun gauz asko ditugu, eta horrek arazo asko sortzen dizkile hiritarrei, eta nik uste gure eginkizuna dela erantzunak ematea arazo horiei, nik uste
ambitoa dala, kultura konpartitzen dugu, hizkuntza konpartitzen dugu, gertu gaude, nahiz eta batzutan, hor bidazoa eta eoteati, badiru oso urruti gaudela eta internazionalki itziten egean nahiz eta hor bertan egon, baina itzein dut ere, egiten dian planifikazioetan eta oso importante izango dela ere, udal autonomiak eta errespetatzea. Eta oso importantea da ezagutzea hiri bakoitzean, herri bakoitzean ze aktuazioak egiten diran, ze horrek ere lagunduko du egin nahi deun eurohiri honetan, gauza koordinatu eta erabatea o bestea batena kontutan hartu bestia egiten duenakin. Eta hemen aipatu dira proiektu asko, kulturakin lotuta, mugikortasunakin lotuta, eta nik uste horretan ere ikuspegi zabal bat eduki beharko genuke, kapazitatea orokortasunean hartzeko, inkluso esango nuke euro hiriatik aruntzago ere, zer daukagun Gipuzkoan, Lapurdin, Euskal Herrian orokorrian, eta horren arabera jokatu. Ni uste dela gauza bat logikoa eta razionala. Eta, ez da irazko luzatu nahi zen, desde logo tabakadera, estazioa, eta ingo dian beste aktuazioa Donostian, noski baduela ze ikusilik euro hiriarekin, eta nik uste oidanak ere konpartitzea horrelako foro batian oso importantea dela. Zuzen ere, urrengo galderak planifikazioarekin du zer ikusia. C'est une question adressée à Monsieur Grenet. Je vais essayer de lire, mais je vois qu'on écrit tout petit, même trop petit. Je vais essayer. La dimension transfrontalière. Mugaz gaindiko dimentsioa kontutan hartzen da, mugaren bi aldetako planifikazioan eta hirigintzan, edo planifikazio espazial mugaz gaindiko koordinatu bat posible da? Grene jaunarentzako galdera zen. Bai, galdera beste pertsona batentzat izatea nahiko nuen. Oraindik ez gara egoera honetara iritsi, baina uste dut lurralde bat definitzen baldin badugu, noski harmonizatu beharko dira zenbait hirigintza araubide kontuan edukita bakoitzaren izaerak noski ez dira alkate baten aginteari jan behar noski, baina hemen ere gehiago eta hobeto planifikatu beharko genuke etorkizunean proiektu komunak eduki nahi baldin badugu Europak onar ditzan eta finantziatu behar ditzan. Gaur baino planifikazio hobea beharko genuke, ni ez naiz teknikoa, proiektu teknikoek nik baino hobeto proiektatzen dute, baina uste dut alor honetan ez dela lan gehiegi egin. Agian, Santano jaunari zuzendutako galdera badau eta galdetzen du. Egungo lankidetza, mugaz gaindiko lankidetza tresnak Akitania Euskadi mugaz gaindiko agentzia kontsortzioa nola planifikatu behar dira mugaz gaindiko estrategia batean gure lurraldearentzat hobekuntzak ekar ditzan. Grenek bezala esan dezake beste batek erantzun dezake. Gauza asko dauzkagu. Tipula bat da azal asko dauzkana. Ez daki benetan jarri garen pentsatzen nola konektatu hori guztia. Egia da, ni ere konturatzen naiz. Erremintak gehiegi dauzkagula lankidetzarako eta ez daudela behar bezala koordinatuak. Eta uste dut horra alegin bat egin behar dugula, baina alegin hori politikoei dagokie eta ados jarri behar dugu guzti hori koordinatzeko moduak bilatzen. Badira lurralde espazio desberdinak, baina beste puntu askotan baitere talka egiten ari gara, eta orduan borondate politiko kontua da. Ezingo nuke esan. Badakit azken emaitza zein den. Alegia, lankidetza honen aprobetxamentu hobeako bat eduki behar dugula. Politikoek hitz eginez, agian hemen gomendioren bat egon daiteke, zeren daukagun hori guztia gutxienik antolatzea. Ona litzateke bai. Norbaitek zerbait gehitu nahi baldin badu gai honi buruz, no teníamos previsto el sistema de rebote de la pregunta, pero si alguien quiere aportar algo al respecto, c'est ouvert, c'est un tour ouvert.
Ezin une autre question, c'est pas évident non plus. Iriarte jaunarentzako da galdera hau. Es una pregunta que en cierta medida también reúne elementos de las anteriores. Es corta, pero también a lo mejor puede pedir que la contesten otros. Corta y dura. Sí, es corta y dura. Pourquoi faisons-nous la coopération transfrontalière? Zertarako gauzatzen da Ez da galdera gaiztua. Logikoa. La coopération transfrontalière, je pourrais ajouter ce que par rapport à ce que disait Alessandro Champignon, c'est que on fait déjà beaucoup de choses. Bai, gauza asko egiten ditugu mugaz gaindiko lankidetzan. Egia da, ez dugula beti egiten eurohiriaren lurralde osoan egiten, lurralde zabala delako, baina gauza asko egiten ditugu Irun Hondarribirekin, ingurumen gaietan, esan dugu ja, baita ere alor ekonomikoan, bidazoa txingudirekin, elkarrekin lana egin dezakegu prestakuntza geografikoan, Irungo Endaiako edo Txingudiko hiritarrak dokumentu berean daukagu bidazoako mugari buruzko informazio osoa eta baita ere artizau eta merkataritza gune guztiak mugaren bi aldetan daudenak. Eta hori dokumentu berean jasota dago eta jende askok ez du hori ezagutzen, baina jasota dago eta egia da lurralde bakar batean bizi garela. Lehenago norbaitek esan duen bezala Irungo alkateak esaten zuen, bai, Endaiako hondartzara etortzen dira eta gutxuleitoia eta legatza jatera beste aldera joaten gara. Etengabeko harremanak daude gure lurraldeko parte desberdinen artean. Gauza bat labur. Uste dut lankidetzan pentsatzen gaudenok gero zenbait ekintza aurrera eraman behar ditugu. Partzuergoan zenbait lankidetza bat euskagu finkatuta, baina bidazoaren saneamentuari dagokionez, bat Txingudiko zati baten artean egin genuen. Bestalde, Euskotren, Renfe, Adif, SNSF, erakunde horiek ez daude inolako lankidetza espaziotan. Beraz, alde batetik lankidetza espazioa ikusi behar dugu akordioak errazteko bide bezala, baina horiek beste eragile batzuekin batera egin behar dute lan, askoz gehiago direlako. Eta nik uste dut, eta honekin bukatuko dut, agian egin dugun hankasartze bat urte hauetan zera da, hitz egin dugu zenbait gauzari buruz, administrazioan artean, gure eskuduntzakoak ez diren gaiei buruz. Gipuzkoako aldundiak eta BABek ferrokarrilaz hitz egiten badute, pentsatu behar dute, oso garrantzitsua dela alde batetik, alde honetako Renfe eta Adif egotea, eta SNSF-ek edo dagokien trenbide administrazioak. Uste dut hori zuzentzen ari garela. Eta errealismo puntu bat ere faltatu izan zaigu. Etorkizunaz hitz egitea, etorkizun hori gauzatu behar dunekin kontatu gabe. Hirugarren ariari dagokionez ez dugu galderari jaso. Zehazpen bat. Nik ez dut uste hitzein behar deunik ezer artifizialki asmatu nahi deun gauza batetaz. Nik horri buelta emango nioke. Nik izango nuke errealidade bati erantzunez landu behar deula eurohiriaren aferra. Nik uste errealidadea dela, leheno ejemplo batzu jarri ditut, 15.000 gipuzkoar bizidiala momentu honetan, Endaia oeste leku batzutan, 100 hor badagola mobilitate bat, errealidade bat da, turismo aldetik jende asko Donostia inguratzen dana, eskintze zaiaula iparraldea jotea, eta alrebez,
gehiago daiteke noski, baina badagola hori. Errealidade bada, Donostiatik, igual joera, urteen poderioz gehiago izan deula eta errestasuna gehiago ditugula, Bilbora juteko, Iruñara juteko, Estainara juteko, eta Baionatik Donostia etortzeko, arazo handia izaten dela, eta errealidade hortatik abiatuta, nik uste jendeak detektatzen ditula ze arazo dituen, eta hoiei buelta edo erantzun bat emanez, asmatu behar deula tresna bat, eta tresna hori eurohiri izan daiteke. Egia da, badaudela beste erakunde asko, eta askotan zaila dela esplikatzea, burokrazia terreno ipatu dira hor, baina uste eurohiriak asmatzen dula horretan. Badagola horrege bat, Baiona eta Donostia artekua, eta Lapurdiko hainbat herrita hartzen dituena, eta Gipuzkoako beste hainbat herri, eta soluzioa bilatu beharriaz, ja arazoa badaude. Baldin badago errealidade hori, eta arazoak eta eskara hori baldin badaude, hori soluzio bat emateko eurohiriaren kontzeptoa eta hortik ataitezkenak balio ezakete. Eta ez da artifizialki zehozer asmatu behar duen zehozer, baizik eta ja dagoen errealidade bati erantzun bat eman. Galderai buelta emanez. Ez niko hartu bat. Nik galderak luzatzen dizkizuet iristen zaizkidan bezala. Soy mera transmisora y además, de momento, en el ranking de preguntados, va por delante el alcalde de San Sebastián. Hau ere zuretzat da, errealidadea eta arazoi ingurukoa. Galderak honela dio, eurohiria bakarra bada, zergatik dauzka ekipamendu garrantzitsu batzuk bikoiztuta. Eta aipatzen ditu, aireportua, portua, ekimenak hartuko aldira bikoizketa horiek ekiditeko? Leheno aipatu dut, eta nik uste aipatu dutela nahitaz, eta zitu ejemplua jarri, baina jarri daitezke mordosko bat, eta nik uste doi dela arazo bat. Nik uste ez bakarrik eurohiriarena, baizik eta, hemen erkidegoan, edo Euskal Herrian, zazpi egitura ditugun, eta inkluso esango nuke, ze joera izan dan askotan, nik ustez okerra, konpetitzeko edo horlako leian sartzeko abertzen edakan egitura hobea zerbitzu berdina eskaintzeko. Ni uste baietz, hor hausnarketa egin behar dela, eta desde logo eurohiriaren barrun bai, eta aruntzago jugun itzake, eta lurralde guztia hartuta, eta Euskal Herri guztia hartuta ere bai. Nik beti defenditukoet, kontutan hartuta zen bagean, ez dakala logikari, bikoiztea, irukoiztea, hainbat zerbitzuak. Eta ejemplo bat jartzeatik, ni uste, eta kalera postu importante badala, ni uste izango ala sortzaileen fabrika bat, Donostin kokatu hangoana, baino referente izin barko lukena eurohirian eta inkluso gehiagoan. Eta bai, ez da izan egaletu du, baina konpartitze ebitatu beharko genituzkela gure foro hauen bitartez, bikoizketak eta horrelakoak. Ohikoa ez da izaten, baina denboraz ondo goazenez, norbaitek, beste zerbait erantzun nahi baldin badio, como en contra de lo habitual, vamos, bastante bien de tiempo, si quelqu'un veut ajouter quoi que ce soit aux interventions des autres, j'en ai encore des questions quand même. Oinde badauzkat galderak, zuzenean, errazkin jaunarentzako da hurrengo hau. Eta horrela dio, mugaz gaindiko esparruko politikek lekurik ote dute udal edo foru politiketan? Noski baiet. Baditu ingurumenaren inguruan hainbat akordio eginda, eta marko honekin oso lotuta daudenak, gero udal eta foru, eta gure kasuen foru politiketan, Jaizkibel eta horre esango duke itxasoaren inguruan, babestutako eremu baten inguruaz hitz egiten ari gara, eta beraz gero bakoitzak bere eskumenen arabera aplikatu beharreko enbat politika zehatz, jarraipenak egitea, berrikuntzak egitea eta barezta. Baina egia da planifikazioa egiten dugunean, eta hori da importantea, eta ingurumenean ere oso importantea da, hain zuzen, elkar loturik joatea. Gero bakoitzak izango du bere eremu propioa, udalak izango dute ere eskumen propioa, foru aldundiak izango du, beste hainbat eremuk ere bai, baina plangintzatzerako orduan, eta baita ere beste oso gauza importante bat, Europaren barruan gaude, Europak erabaki asko hartzen ditu, eta Europaren aurrean ere elkar loturik joatea oso importantea da, ingurumenean inguruan izan daiteke, baina beste hainbat proiektutan ere bai, hain zuzen ere Euskal Eurohiriak Europan leku bat izan dezan, pixu bat izan dezan ez ezaguna ahaztu,
Eta zentzu horretan, lortu ahal izateko, hainbat erabaki guretzako, onuragarriak izango direnak, ezta? Eta gero, horiek lortu eta gero, bai zuzen, bakoitzak bere administraziopean, gero hor dago burokraziaren eztabaida, hori mahai gainean dago, baina egunerokotasunean erabat lotuta daude, hemen hitz egiten hainbat proiektu gure buroko ekimenean. Eta horregatik oso importantea da, harreman hori, elkarlana, eta hainbat erabaki bateratuak ere izatea, ezta? Garraioaren adibidez oso logikoa. Bere garaian, egintzen modu batean, non, hain zuzen, trenaren kasua oso adierazgarria, ezta? Ez dakit entzuten den, barkatu, ez da entzuten, beraz. Eskuko mikrofonorik edo galego? Al aspecto técnico. Pilari galutzi. Claramente mi capacidad de reacción. Señor Raskin. Bai, barkatu nunbait energia bukatu zaio aparatuari, ikusten zein importantea den energia. Anitzen zaten adibide oso praktikoa dako, usta trenaren aipatzen ari ditzen, nola posible izan dugun, urte askotan izan dugun arazo hori, bere garaian railaren inguruan desberdin genuelako, horrelako erabakiak gainditu behar dira, eta beraz, gure egunerokotasunean gero egundoko arazoak sortzen dituztenak, ezta? Hori da, aurreratu behar dugu etorkizunari, eta bai garraioan, bai ingurumenean, bai industrian, bai zerbitzuetan, turismoan, aurre ikusten ditugun proiektuak bateratuak izan behar dira, gero horrelako ondorioak, egunerokoan horrelako arazoak izan ditzagun, ezta? Mendoza jauna ere ez da libratuko, eta honela dio galderak. ¿Qué perspectiva ofrece el hecho de incorporarse a un organismo que lleva ya 20 años en crecimiento? Bueno, la perspectiva es positiva, yo ya he dicho, yo creo que de alguna manera... Bueno, esan dut, nik uste dut perspektiba edo ikuspegia positiboa dela. Oarsoaldeak norabide bat hartu behar du, eta kontziente izan behar du hartu duen norabide horretaz. Azken urteotan, arazo bat izan dugu Oarsoaldean, eta da hain zuzen ere ez dugula barneratu gure eskualdeak zuen aukerak zer nolakoak ziren, hau da. Neurri batean Oarsoaldearen eraldaketa gure hiriaren barrutik sortu behar da. Hau da, iruditzen zait 20 urtean, abiadura jakin batekin egin dugula aurrera. Nik uste dut hemen balorazio positiboak egin ditugula, baina kritikoak ere bai. Nik uste dut eurohirian oraindik garaiz gaudela ekarpenak egiteko, berandu iritsi gara, baina garaiz gabiltza. Oro har, eurohiriak asko irabaz dezake neurri honetan. Eta aurretik egin den galderetako bati erantzunez, zentzua izango luke halako lankidetza bat abian jartzea. Hain zuzen ere, gaur egun, bizitza ekonomikoa, kulturala, edo harremanen bizitza, eta bar, nolabait metatzen ari da lurraldeko leku oso mugatu batzuetan. Hau da, hor, hiriak izugarrizko protagonismoa hartu du azken aldi honetan, eta hiriaren inguruan ekonomia bat metatzen ari da. Hor, adibidez, mapa ikusten badugu, ikusiko dugu adibidez Donostiak eta Baionak zer nolako toki hartzen duten, eta kostako ibilbidea oso txikia da. Inguru horretan bizi den jendeak, iruditzen zait, lurraldeko toki hori kontuan hartzen ez badugu politikak ez duela perspektibarik izango. Hau da, Bartzelona hiri hartzen badugu adibidez, inguru metropolitar bat dauka. Eta han, milaka eta milaka biztanle gehiago erantzten zaizkio hiriari. Hau da, hainbat milioi biztanle dira. Hor, esaten zuten, gu, hankasartze bat egiten ari ginela Baiona eta Donostia elkartzerako orduan, hala ikusten zuten. Hau da, Bartzelona eta bere inguru osoak dauzkan, baina askoz ere biztanle gutxiago izan arren. Nik uste dut, hiritarrak oro har osotasunean hartu behar direla kontuan, eta kasu horretan Oarsoaldeak asko daukala irabazteko. Nola ez, ibilbide luzea daukagu aurretik. Hau da, lan asko daukagu egiteko, baina egin dezakegu. Oui. Ce que je voulais dire au sujet de votre intervention, c'est quand... René,
jaunarentzako. Bai, nik esan nahi nuen, 2008an aukeratu nindutenean Eurohiriaren presidente izateko, ni gerente laguntzaile edo kogerente izatera igaro naiz. Hor, esan nahi nuen, udalerri guztiek dutela ordezkaritza Eurohirian. Ni 2008an, Donostia ez Oarsoaldea ez zeuden Eurohiriaren barruan. Eta Donostiak, nola ez, han ordezkaritza eduki behar zuen. Eta nik neuk ere nahi izan nuen Oarsoaldea han sartzea. Niretzat, oso pozgarria da gaur zuek hemen ikustea, zuek guztiok. Egia delako, zuen proiektuak ere ona ekarri dituzuelako, eta zuen gaztetasuna, zuen indarra asko estimatzen dudalako. Gainera, proiektu oso garrantzitsuak egin dituzuelako, eta gure proiektuak ere ezagutzen dituzuelako. Gaur egun, hitz egin dezakegu, lurralde batetaz, hau da, 2008an ezin genuen hitz egin Donostiatik Baionaraino iritsiko zen lurralde batetaz, eta orain bai. Bestalde esan nahi dut, ezin dugula lurralde guztian aldi berean lan egin. 2 hildo markatu behar ditugu batetik, ingurumenaren alorrean lan egin dugu, 10 laguneko talde batekin, 5 iparraldekoak eta 5 hegoaldekoak, 3 teknikari ziren, eta franja urdinarekin eta gorriarekin lan egin dugu bereziki, horixe da gure natura ondarea, horixe zaindu behar dugu hain zuzen ere. Eta bestalde, mugikortasunaren alorrean lan egin dugu, hortaz hitz egin dugu. Eurohiriaren alorrean, mugikortasunaren inguruko lantalde batekin lan egin dugu, horra hausnarketa bat egin da, eta emaitza bat atera dugu. Emaitza hori, aditzera emateko, edo jendartean ezagutzeko, Eusko Jaurlaritzak eta Akitaniako aginteek ikerketa hori erabili behar dute, guk urte batzuen buruan erabili ahal izateko. Hau da, Donostiatik Baionaraino tren bat hartu ahal izan dezagun, eta herri guztietan, tartean dauden herri guztietan gelditu ahal izan dadin tren hori. Horixe da lana, hau da, guztiek izatea hemen ordezkaritza bat, eta gero 2 hildo markatzea 6 urteko epean eraginkortasunez lan egiteko 2 hildo horietan, eta eraginkorrak izateko. Iruditzen zait, egin dugula, eta Eurohiria Express proiektua, noski, oso garrantzitsua da, uste dut pauso egin behar dugula lana, baina oinarriak jarrita daude, uste dut, egun batean, Eusko Jaurlaritzak esku hartu ahal izango duela, eta oso pauso normalak eman ahal izango ditugula. Grene jaunak esandakoa osatzeko, esan nahi nuke, gaur egun, Oarsoaldea Eurohirian sartuko da, eta Jean Grene 2008an egia da gure mankomunitatea Eurohirian sartu zela. Partzuergoa bazegoen, existitzen zen, bai. Baina mankomunitatea ez. Mankomunitatea ez zegoen sartuta. Eta Eurohiriak 20 urte ditu, egia da. Baina gaur egun dugun Eurohiriak ongi funtzionatzen du. Baina lurralde beraren barruan ezin dira eremuak banatuta egon, eta 2008 urtean Donostia ez zegoen Eurohiriaren barruan sartuta. Eta hori, sinestezina zen, ez? Oda, Baiona Donostia izeneko Eurohiri bat zen, eta Donostia ez zegoen hor sartuta. Oda, gu mankomunitate bat ginen, eta ezin genuen mankomunitate gisa sartu. Nik ez dut iraganaz hitz egin nahi, baina iruditzen zait gaur egun mankomunitateak lan egin dezakela, eta Jean Grenek ere kortesi handiz esan digu, iruditzen zait lan egin dezakegula. Hanbat, asanblada, biltzar nagusi bat ere egin dugu, eta garraioak kudeatzen dituzten erakundei hainbat eskaera egin dizkiegu, eta ez dugu erantzunik jaso, haien aldetik. Horrenbestez, ez Eusko Jaurlaritzak, ez Akitaniak, ez duten nahi, ematen duenez, ez duten nahi gurekin biltzerik horretaz garraioentako arazoez hitz egiteko. Horrenbestez, helburu partzialak ezarri beharko ditugu garraioen gaian aurrera egin ahal izateko. Iruditzen zait,
iruditzen zait gaur egun eurohiriak asko hobeto funtziona dezakela duela 20 urte baino. Eskerrik asko, baina, bueno, hau bai dela benetan historikoa, denbora errespetatu duzue. Eta, beraz, aurre ikusitako orduan amaituko dugu hain justu ere. Ordu biterdietan ikusiko gara berriz, indarrak hartu ostean, gero arte. Un petit break pour le lunch, on se revoit à 2h30. À tout à l'heure.